Txakurtxua, txau, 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 txerritxua, kurrin, kurrin, txiribitutxua, txiruriruri, azen eskamotza nahuani. Honei badezu esan mutila berdin da. Da gero atxein motxien da, mirekin jolaz asko egin aguerin ama, neube bai? Ba, igual lau bos jarte egitzen da amabe bai. Da, bakotxak ipintxe hauen, esku edo atxamarra? Atxein motxien, piru limpa, nere zemia, errota. Errota txikisek lin, klan, botikaio, kandelaio. Hemen etxin zenbatat, bostat! Da, ebatu ikerako eskutik. Da, izatezan, ba, horra armeta zan, bueno, un toko, gustora, saltzie. Andra José Patrón Petan Cristoren Soraga Arre Jarri Belan Biko Gure Hortuan Zer Dago Azaburua Loratze Aitetxo Amatxo Urrai Urrai Pepetxo Ala Kinkinera Ala Zamurrera Nere auzoko andra bat izateako, Josepa Etxebarriko jira bestaldera. Iru tiru sei, iru bederatzi, amarre meretzi, bat ogei, kiskila eta miskila iru roei. Ay, me he beneficiado.
Arriola, marriola, horratxa, zorrotxa, punta gaitxa, ari txarra, tira bira, zirrin zarran eta zas. Arriola, marriola, horratxa, zorrotxa, punta gaitxa, ari txarra, tira bira, zirrin zarran eta zas. Arriola, marriola, hau beste bazan oso polita da. Aita nun egiten du kukua kabia, txantxangorri kabian lapurtuz tokia. Tra la la la, ta lapurtuz tokia. Hori izan erakusteko umeai, ba benetazko nola dan. Eh? Nun iten zu kabia. Txibili kamino loa zen ez. Ez dauka diruri, diru alaba dauzka eskondu gaberik. Laugarren azemia, kapote zarraki, koneko bat diruri, debi zarraki. Kaso galtu. Bi jarte zean, da txantxibili, txantxibili. Txotxo arratizako etxeuka diruri, hiru alaba zeuka zeskondu bagari, laugarrena zemia kapote zarrakin, konekua dirurik bere bizerrakin.